Gaur, milaka gazte kalerategarako gara Iruñan eta Bilbon. Faxismoari eta estatuen autoritarismoari aurre egiteko dagoen gazte belaunaldi konprometitua erakutsiz. Oligarkiaren ofentsiba politikoari eta artikulatu nahian dabiltzan faxismoari aurre egiteko, gure ustez, antolakunde komunista handiak eraiki behar dira. Horrekin batera, estatuen erreforma autoritarioari eta militarizazioari aurre egiteko langile fronte zabala eraiki behar da. Langile kolektiboetan eta herri mugimenduan oinarrituta. Horregatik, hemendik eskua luzatu nahi diegu eragile ezberdinei eta norbanakoei lan egiteko. Gaurkoan beraz, borrokarako eta antolakuntzarako deia luzatu nahi diegu gazte langiloi. Euskal Herrian milaka gazte gaude zuei aurre egiteko prest. Kaleak ez dira zuenak izango. Ez dugu onartuko diktadura frankistaren gorazarrerik, Euskal Herriaren eta euskararen aurkako ideia supremazistarik, etorkinen aurkako arrazakeriarik, edota emakumeak gizonen zerbitzura egon behar dugula dioskun diskurtso matxistarik. Euskal Herriko milaka gaztek faxismoaren aurkako autu irmoa egin dugu, eta gauden toki guztietatik aurre egingo dizuegu. Ez dizuegu utziko zuen gorroto ideologia hedatzen.